Energia berriztagarrien zabalpena aurrera eramateko orduan, Euskal Herriko enpresa askok dute azpiegitura hauek aurrera ateratzeko interesa. Repsol eta Iberdrola bezalako erraldoiez gain, ezin dira aipatu gabe utzi, Solaria, Araba iparraldean ezarri nahi dituen plaka fotovoltaikoak dira esanguratsuenak. Zaitek, azpiegitura hauen promotori izateaz gain, energia berriztagarrien lurralde plan sektorialaren diseinuan parte hartu du. MCC barruan dauden Krean eta Fagor. Kreanek, Starcraft enpresa norbegiarrarekin hitzarmenak sinatu zuen. Enpresa honek eolikoak ezartzeko 2 proiektu ditu eta jada horietako batek Aramaiokoak ez du pasa ingurugiro inpaktuen balorazioa. Fagor berriz, hidrogeno berdearen korridorearen barruan dago. Enpresen interesen aurrean lurraren defentsa ezinbestekoa da. Horrezegatik, martxoaren 22an burutuko dugun manifestazioan parte hartzera gonbidatu nahi zaituztegu.